Geldialdiaren ostean, Realak garaipena lortu zuen atzokoan Anoetan Levanteren aurka, 2-0, lehenengo zati bikaina eginez eta bigarrenean oso partida landua eginez, Markel. Bai, paroiko, Villarrealko partida hori alde batera utzi zuen Realak eta beste behin ere sentsazionak bueltatu zen Anoetara eta gogoratu behar dugu Mataratzorekin Realak ez duela inoiz ere galdu Anoetan. Hortaz, boldada on horrekin jarraitzen du taldeak eta hurrengo bi partiak ikusita, benetan beharrezko sentsazio on hoiekin bueltatu da Reala. Finalaren aurretik oraindik beste partida bat geratzen da Alavesen aurka eta ikusiko dugu ea apiril erdialdera Reala porrotarik gabe heltzen den Anoetan. Orain gertatuko dena, hau esan da gero, Realak galdu egingo duela, baina hala ere datua hor dago, Zazpigarren postuan dago orain momentuan Reala, Zeltak gaurkoan irabazi egin du Valentzian, baina hala ere, garaipen oso garrantzitsua lasterketa horretara engantzatzeko eta lasterketa horretatik kanpo ez geratzeko batez ere. Bai, eta nik uste, atzoko partiak zenbait mezu ikusi genituela Matarotzen partetik, alde batik nahi bauzu Alguera 11 joan, ze Zubeldiaren baja ikusita, nik uste etzala beste munduko ezer ikustia John Martin eta Txaletatzar zentraleko postu horietan. Kontuan izan behar dugu atzoko partiaren kasuan Martxoko ligako MVP-a izan zutela aurrian, 6 gol zeramatzan azkenengo 4 partidatan, eta bentan ikuste bai Txaletatzaren partetik eta bai John Martinen partetik gol alde batera kendutan oski, hori beste kontu bada ere eta oso ona. Partida borobila eta partida oso serio egin zutela atzeko lineako 4 jokalariek. Bai, guztiz zurekin nago, gainera aurrelari oso handia da, indartsua, nik telebistatik ikusi nuen partidua eta benetan oso handia ikuste zen eta oso partida sendoa egin zuten bi defentsek. Gero zelai erdian Gorrotxa oraindik ez da bueltatu eta ez da hurrengo asterako egongo den, eta hor Carlos Soler sartu zen bere postuan eta Zuzic pixka bat aurrerago, eta gero aurrean betiko hirurak edo orain arteko hirurak, Barrene dirudienez fijoa da Mataratzorentzat, naiz eta Mataratzoren lehenengo hilabete terdian ez egon. Eta momentu honetan badirudiena da ere, bai Gorrotxa edo bai Turrientes ez baldin badira partida iristen, Zuzic izango dela aukeratua, media punta horretan jartzeko eta Soler pixkatxo bat atzera botako duela Mataratzok. Egia esan da Zuzicen txat entrenatzaile aldaketa hau aire fresko izan dela, ikusten dugu motibauta, benetan Realian guzti zentrauta, eta nik uste bere mailarik altuena ikusten ari garela, ze benetan Levanteren kontrako partida, aurreko partidekin bola berdinarekin jarraituz, oso ona izan zela beste behin ere. Bai, beste konexio puntu bat ikuste zaio, orain arte ikusi ez duguna agian. Eta hori seinale ona da Realarentzat, talde moduan, ze gero eta jokalari entxufatuagoak izan, hobeto joango da guztia. Partida modu bikainan hasi zen, nik uste dut Realak lehenengo minutu borobilak egin zituela, eta hori oso gaitza da kontuan izan da geldialditi datorrela, eta 11koan zeuden jokalari gehienak kanpotik etorri direla. Lehenengo minutuetan Mikel Oyarzabalek aukera 2 izan zituen oso garbiak, gero beste buruzburuko batera izan zuen Zuzicek, hau da, Realak 2 edo 3 gol sartu altzituen lehenengo minutuetan, ez zuen egin, baina hor dago. Eta kontua horixe izan daiteke, Azkenean, lehenengo 11ko 6 jokalarik euren selekzioekin bidaiatu zuten, defentsan, bai Remiro naiz eta jokatu, baina, behintzat metalki karga hori ere bakartzen doz, ustoz Zuzic eta Txaletatzarrek ez zutela entrenatu ere egin, orduan. Kasu horretan... Buruzari naiz, baina horrela pentsatuta 11tik 9 ateratzen zaizkit. Bai, kentze dozu Turrientes... Turrientes eta Sergio Gómez, eta listo. Bederatzi jokalari, euren selekzioekin joa direnak alde batetik albiste ona, noski, bere aukeratuak izatea dialde horietan batez ere Gedezen aldetik, ze bueltatu da denbora luze baten ostian,
eta bestetik karga falta hori. Nik uste, eta pentsatzen nuan aldaketa gehiago izango genituela lehenengo hamaikakoan, Marin sartuz edo Brai sartuz, baina Mataratzok erakutsi digu liga helburu bezala duela begiz begi, eta hori ikusi izan, ze ikusi genuen lehenengo zatian batez ere, enola Realaren presioa oso altua izan zen, itogarria, benetan, eta hortik etorri ziren, Oiartzabalen jokaldi hori 30. segundoan, eta nik uste 3 edo 4 gol sartzeko aukera lehenengo zatian behintzat, ere. Bai, lehenengo zatiko alde txarra hori izan zen. Bat eta gutxekoarekin joan ginela atxeen aldira, eta berez 3 edo 4 izan behar zirela, ez? Albiste ona, Jon Martinen lehenengo gola izan zen. Orain arte aukera ugari izan ditu, batez ere kornerretan bera delako Realaren fokoa edo Realaren indargune nagusia, baina orain arte ezin izan du baliatu, eta atzo taldeari lagundu zion gol horrekin, eta benetan gol ikusgarria da, ze oso ondo dominatzen du jauzia eta taimina batez ere. Eta gol hori ikusi dugu, adibidez, Espainiako azpi kategoria horietan, 2-4 gol horrela ere sartu dituela. Ez dotatua begiratu, baina partiako komentaristek aipatu zuten, ligako 2 talde kaskarrenak izan, aurrez aurre egon zirela zapatuan, bai Levante eta bai Real Sociedad, Reala, baloi geldi horietan. Eta noski ikusi izan, gol bat gitxienez horrela etorri bat zala, gisa da, kasunetan alde etorri zala, baina, hortxe dago datua eta ikusi zala benetan datuak batzutan ondo islatzen dutela, errealitatea. Bai, Realak baloi geldia aprobetxatu zuen, baina hala ere, jokoan protagonismo handia izan zuen eta hortik heldu ziren aukera gehienak. Hor beste jokalari bat nabarmenduko dugu, ze atzokoan ere, 3 pase klabe eman zituen, 57 pasetik 54 ondo eman zituen, eta gainera baloi gabe ere laguntzen ari da, ze 9 baloi berreskuratu zituen, zein izango da, Carlos Soler, gaurkoan bere izena aipatu behar da, ze berriz ere taldean oso garrantzitsua izaten ari da. Bai, ezin da ulertu Realaren partida, azkenengo partidak, eta aipatu dugu astian zehar ere kopako ingenun bideo horretan. Ezin da ulertu Real hau, Carlos Solerren protagonismo aipatu gabe ez, ikusten dugu nola omnipresentzia horrek asko ematen dion Realari, eta ikusten dugu naiz eta agian 3 zelaiko 3 horietan ez egon, benetan gauza asko ematen dizkiola Realari, eta pentsa dezakegu bai Turrientes eta bai Carlos Soler bietabako bat ere ez dala, nik uste lauko posizio horretan finko goteko bezala ez, adibidez Gorrotxaren kasuan bai, baina Turrientes eta Carlos Soler biak batera eukitziak ere hori ematen dizu, ez? Aurrera egiteko metroiek ematen dizkizu eta albidetzen dizu transizioietan, bai Barrene atzoko kasuan, eta bai Guedes aurkitzia. Hori da, Gorotxak agian beste zerbait ematen dio taldeari, baina Solerrengan egokitzeko almena ikusten ari gara. Hau da, rol bakarra ez du betetzen, pare bat rol betetzen ditu, bai baloiaren irteeran, bai area zapaltzerako orduan, eta ez ere partida borobia egin zuen, eta hori nabarmentzea tokatzen da. Gero egia esan, bigarren zatian Realak pixka bat erritmoa jaitsi zuen, bai energia faltarengatik eta bai Levante behartuta zegoelako gola bilatzera eta Realak hori bestera batera baliatu nahi izan zuen. Eta nik uste hor, Villarrealko partidatik ere, porrota bat izan zen, eta sekulako porrota Villarrealen kontrako parte hori. Nik uste Mataratzorentzat ona izan zala porrota hori, ze ikusi zuan, naiz eta lehenengo zati horretan, 6. martxa jarri, 2. guan lasaitu behar dela taldia, azkenian utxune asko usten ditu Realak trantsizioietan, batez ere jokaldia ez baldin bada maitzen, eta nik uste plantamentu hori oso inteligentia izan zala, eta batez ere Realarentzat oso baliagarria izan zala, ez? Batez ere, beste behin ere, Oiartzabal aipatu behar dugu, ze posizio horretan ikuste, ez da hola momentu honetan, mundu osoan ziar, Oiartzabal bezalako jokalari bat, ez? Zelako nola fikatzen duan bietako zentral bat, espazio hori sortzeko, eta ez dakitzen bat pas eman zituan atzeruzka, aurpegiz, baina nik uste zuala bat ere faiago. Azkenean sekulako jokalari da, eta sekulako sortea daukago momentu honetan, Oiartzabalekin. Azken aldean gainera, zuzitzen postura geisten dela ikusten dugu jokaldi batzuetan, eta hor jasotzen duela baloia, hor ematen duela buelta erdi, eta gero gainera aurpegiz ikusten badu jokaldia,
nik uste dut bere arriskua bikoiztu egiten dela, ez? Oso momentu honean dago, eta gainera Guedesekin konexio hori dauka, zerbait berezia, bien momentua batzen duena, eta hori Realari oso ondo etortzen zaio. Eta zuke esandakoaren arira, Mataratzok prentzaurrekoan esan zuen, Realak bigarren zatian bi hiru baloi galdu zituela hor zelai erdian, ez zituena galdu behar, eta horrek konfiantza eman ziola Levanteri zerbait lortzeko. Eta gian hori da, partidutik atera dezakegun gauzarik kaskarrena, baina 5-10 minutu izan ziren. Gero, hor dago adibidea, Realak 2-3 baloi bidali zituen Zutoinera bigarren zatian, Zuzitxek langara, Guedesek ere langara, hau da, Realak arriskua sortzen jarraitu zuen. Eta Guedesen jaurtik eta hori golian amaituko balu, denboraldiko gola zeurazki izango litzateke ez, baina bai, zuke batu zuen, azkenian partida hauetan, eta batez ere aurkari kako txartian txikiago edo ahulago en kontra, azkenian maitza motz hauek horrek albidetzen du ez, aukera hori izatia, mutxegite bat egin ezkero partida berdintzeko. Baina, orokorrean ikuste oso ondo partida zero egin zuela Realak, eta albiste on bat utzi zuan partidak oso ona, nik uste zure txanda izango dela albiste hau kontatzeko, Xeon? Bai, ez da bakarrik Ibai Agirreren debuta, baizik eta gero ikusi genituen irudiak oso politak izan direla, ez? Jokalari hau zubietan doa, zenbat urte? 7-8 urte, gero ikusi dugu aurten Real Zetik pasatu dela, Sansen debutatu duela, orain lehengo taldean debutatu du, eta gero irudi hori bere lagunekin ospatzen, Aitor Zabaleta Armaiarekin, bere herrian egindako harrera, nik uste dut, eguneko albiste politenetako bat izan zela, edo politena, eta horrekin ere geratu egin behar garela, azkenean, jokalari oso interesgarria da etorkizunerako, eta nik uste dut, etorkizun hurbila. Batez ere nik uste bultzadarekin ikusi genuen argazki hori partida maieran, baita Oiartzabal berak Instagramera igozuan argazki bera ere. Nik uste olako detaile txiki horiek ere azkenean etxekua sentitzera ere bultzatzen dutela jokalariek, eta benetan oso polita dela, etxekua den jokalari bat ikustia, lehenengo maila zapaltzen, lehenengo taldia zapaltzen, eta batez ere ezinezkoa dala, edo oso zaila izate bihurtzen dala, ez postia, eurengatik azkenean. Hori da, gainera jakinda nolako mutia den, eta ez horiek sentimenduaz, baizik eta futbolistikoki ere Realari asko eman aldiola, hemendik denboraldi amaierara 9 partidu geratzen dira, Sansen oso garrantzitsua izaten ari da, eta Rinok hori ikusi du, eta bere aukera eman dio. Nik uste dut hor, entrenatzailearen ere keinua nabarmentzekoa dela, azkenean ikusi zuen 2-0 emaitzarekin jokalari berri bati aukera eman altziola, eta hori egin zuen, eta nik uste dut posteko arrazoia dela. Orduan, nik uste dut ondorioa dela, ondorio orokorra, atzo egun borobila izan zela ia, ze Barrena eta Txaletaren lesioak hor dira, naiz eta ez izan lesio larriak, baina egun oso atzo Realarentzat eta Realzale guztiontzat. Bai, batek daki, mutrikuk izan du jokalari oson bat zela erdi horretan, orduan zergatik ez historioa errepikatu. Urrengo partia Alavesen kontra, berriro ere etxian, berriro ere ordutegi berdina, orduan, zaletu gehienentzat plana berdina izango da ez, bokadillo hori atxeden aldian, eta nik uste medikuntzako sailak lan handia izango duela azte honetan. Txaletatzar, minduta atera zan, Barren ere, badirudi bikasuetan basusto izan dela, gero Gorrotxa ere, Zubeldia, Jangel kanpoan dago, Drozola ere, orduan segurazki... Kubo nola bueltatzen den, ze atzo ez dituen minutuak izan bada ez bada. Jon Martin kanpoan dago, bere, bost txartel hori ikusta. Ez da izango aste erraza, ze urrengo astean finala dago, jokalari asko ikututa daude, ligan fokua jarri behar da, baina arriskurik hartu gabe, orduan zaila izango da hori kudeatzea, eta ikusiko dugu nola egiten duen Rinok hori astean zehar, eta larun batean Alavesen aurka. Hori da, burrengo helburua, Alavesen kontrako garaipen hori lortzia, final hori, iritxe aurretik. Hori da.